Ongi etorriak Gamerauntzia irratsaiora. Gamerauntzia Euskal Bideojoko Zaleen Elkartearen naiz irratiko espazioa. Rock, inglesetik, espero estana, ustekabian arrapatzen zaitxuan hori, eskutukua, sitxala, maltzurra, pikarua. Bideojoku honetan, pantaila bakoitzean esperos dozun zerbait, plantamentu bat aurkituko dozu. Eszenatokisa beti izango da antzeko edo berdina izan leike, baina etxaixak, elementu asko, esti egongo leku berdinean, esti berdinak izango, gaur, naiz irratixan eskutik, rock-like, bideojokuak. Eta bueno, rock-likei buruz jarduteko, zintzuko beto, adibidez, Lander untzueta, gure kasetadi gidoilari eta bideojoko salia, zein rogueliken izenburua aipatuko zinuke hasi aurretik, Lander? Justo ontsia aipatzen egon garena igual, ez da, rock bera, dala... Nik ez da jolastu inoz egiz izan, baina 1980ko jokue da, eta honek hasi ban, azpi genero edo genero hau, ez? Ikusten baduzu zuen irudizek eta nabari da, 1980ko dala, ez? Baina holako prozeduralki sortuniko ziegak eta etxaizek, ez? Azkenien genero honen ardatxorrek berak hasi bazen, da ikusten dire hor. Eta hori zebera ipatuko noan, gero bai, egize, laster horrek aztertuko dugu, ez? Beste titulo ezagun hau batzuk egon dizela. Baina egizan etxako harritzeko da, ez? Zelan 1980 egon da alako joku bet. Eta gero, tartien, astute edo igual, PC-en egongo ziren alako antzeko batzuk edo, baina horredi astute geratu dizen pioa dauz, baina gero barriro lortu dugu olako injerra, ez? Eta gaur egun, joku pilo baten ikustegu bat, ez? Indizetan, hortan besakonduko dugu, baina joko pilo baten ikusten dugu salako elementuek. Bai, genero baten igual entidadia berandu aktu dagoela bezala, ez? Naiz eta presente egon eta joko askotan ikusi, ez? Benetan igual etxako onartu genero bat bezala betetzeko potentziala, ez? Eta gero askotan, komentatu duzu oso interesgarri da, joku sarrak, joku mitiko hasieratakoak, ez? Jolastia zezaia dan batzutan, baina aldi berian esaten duzu, jode, baina honek hasi zeban dana. Ezin nuke probatu behar. Baina, karo, ja, kontrolak eta dana, erosotasuna galtzen da asko. Hostia, hori beste programa baterako moten dago, Hori behiza. Oso interesgarria. Eta, bueno, noski gure streamer eta jokalari amorratua, Aritz Odriozola, rock-like salia alza, Aritz? Generoari begira, naiz oso zalea. Baina generauko jolas batei bastanteko zalea naiz. Eta da, puxat esan dezute, ez? Generoaren ezarpen hori berria da, eta nik uste The Binding of Isaac izan zala bat genero horrei ezarrizuna edo fama mandiona, eta, nik jolas horren oso fana naiz, asko ibili naiz, ordu asko sartu ditut. Eta oraindik gainera oso jolas sakona danez asko daukat ibiltzeko. Baina, joko mota berezia dia, eta ez zaiona mundu guztiari gustatzen, baina nik uste proba bat ematekoa badana. Oso ondo, sarrera geixau luzatzeke, Damian Maina egitean azue, naiz irratixantza sortutako saioa dau, aste arte eta larun bat gabertixan entzuteko aukeria izango dozue, eta jakizue rock-likei buruzko atal berezi hau hemen hasten dala. Bideojokoen gaurkotasuna birpasatuko dugu gure albistetan. Horre. Aipatu dugu, ez? Solako rock-like jokuetan, askotan, ez da garatzaile independientien eskuti datozela. Baina lehenengo eta baina ziko garen kasu ez da olakoa, Housemarque Studioso Finlandiarrak, asko ezagutuko duzu, ez? Resogun eta alako joku ezagunek indabezonek. Bauren azken bideo-jokue probetako aukeri izan dut egunotan. 2008 batien PlayStation 5-erako estrenatu zen Returnal, baina oin PC-erako bekalertu dabe, otxai honetan, eta orduen, horretan ebiginaz, ez da, jotazu. Eta hori zada ezbertasune, Housemarque bera, bideo-jokuek garatzen ez izan momentuen, Returnal hau honen garapen hasi binean, independentik ziren oinoko, baina gero hostien PlayStationek bere ganatu ban estudizoa, ez? Gaur egun, eurek PlayStation Studioseko kide dire. Orduan alako egoera oso berezi baten aurrin gauz,
Ez dugu zango triplea edo A-iruko itxadanik Returnal hau, baina zentsu batzutan igual bai, orduen desbertzasun hori etxie nahiko aipagarri dela esango gendun, ez? Oso joku berezizea, ja hasik edin nabari da, ez? Roguelike joku, bentako joku honen artien, askotan bidimentzineko joku ekitzen dugu, edo igual atal grafiko simpli hau edekinak edo, baina ez da honen kasu, hau da PlayStation 5-erako esklusiboki kaleratu zen jokue, orduan atal grafiko oso potentideko, beretan nabarmentzeko da. Igual azeko da baina aipatu bidorotez, hau dela momentuz nire Steam Deckak mogidu ezin izan dagoen joku bakarra. Ze da horren astakerize, goza batzetan, gero komentuko dugu, sufro ditzen dagoela piloa. Eta ni ordenagailu zarragaz barreine pasan izan da. Bueno, ja berutidekoz eta joku batzuk mogitziek ostetxeakoz, baina honegaz hasi besta itzen. Eta ordu, laneko portatien hor ja bai, lortu dut bierdan moduen jolastu alizetia. Eta egiz izan, hori, ez, asko guztiaten joku beda, aipatu dugu moduen, ez, grafikoki oso potentia. Segeizen bat, estetika realistigaz, ez, ikusten dut bat zuen horre bidiza, tuitzeko zuzuneko ikusten basabizien, realistia edeko, ez da olako pixel art edo beste estetika bat jarraitzen da bena. Eta aldi berien, historizuari be, garrantzi handizen moten dutzen joku da. Ez da askotan pasetan roguelike generoan, kasu batzuk badauz hor ezagunek, baina honetan bai, orduen, benetan gabiz, roguelikeak untxe esango dugu segaitzik, jarraitzen da bezen, bere ardatz dana jarraitzen da zen joku baten aurrien, baina aldi berien gauzak desberrin etzen dauzena, ez? Nahiko... Lander, igual, esan beharra dago, roguelike barruan, A-irukoitza dan jolaz bakarra dagoela. Igual A-irukoitza ez dakit, A-bikoitza, A-irukoitza tartean egon lehizkena. Bai, ez dut apatuko A-irukoitza nik, ze igual asko esan gabe keba, sortute bez. Baina nik uste baietz, Ze ikusten amenatzien, gondala dirio PlayStation aldetik, hor apurka jundiz legual geroz eta dirugiz ausartzen. Ze, Housemarkekoak, Azikera baten bentset, PlayStationako esklusibo asko ata da bez, eta hor ja harreman bat sortu zanez, eta azkenin nabari da konfiantzi egon dela PlayStation aldetik, eta montxila, olako koespen handi bete itxeko aukeria. Eta, apurbet ez galtzeko histori izan kontu, berton izango gara astronauta baten rola hartuko dugu, Zelen Basos deitzen da, protagonistia. Eta hasi da segiduen, helduko gara Atropos deitzen dan planeta batera, ez? Bertan gure espaziontxizek iztrukukiko dugu. Baina, hau esploratzen hasten garenien, ikusko duzkuza arraro batxo pasan da bizela, eta hortareko arrarona da Zelenen gorpu etopeko gule. Eta, horri hasten da bere paranoiakaz ez, erotzen hasten dala esango dugu, baina, behin, partidio jolasten gauzela rogueliken esan dugu, ez da, dala, purbete, hiltzen garenien barrio hasik eretik aztie, da ziklo hori mantentzie, joku honetan hori pasetan da, baina kontu da ziklo hori berak aipatutzen da, ez? Berak Zelenek barneratute deko, hiltzen da, harritu hiltzen da, ez? Barrio hasten da espaziontzi ondoan, eta horregaz asko jokatzen dugu jokuek, ze behin da barrio topeko duguz, bere eurreko bizitzatan itzi da bezen audizio modukoak, ez? Eta horren, jongo gara ikusten, kasu batzutan zelan da behien itxaro pentsu, beste batzutan ja desespereta dau, ez? Depende zenbat denpora daroan bizirik, zenbat iraun daben, edo ze aurkikutzen da bezen, horre historizek horretan sakontzen dugu askotxu. Eta, asmoa izango da mentxe Atropos planeta hau esploratia, ze bertan olako dei bat jasotzen dugu Zelenek, ez daki ez norena, ez nuntik, ez ezer, eta horretan asmoa da bertatik zona desberdinetatik aurrera itxie eta dei honeri erantzuti, ez. Azken finean, egitura orokorra da roguelikeeko tipikoa, ez? Dauz, gela desberdinetatik aurrera itxen duzuz, honek prozeduralki sortute doaz, edo bentzet honen kokapena, mapie eraldatzen doa partida bakotxien. Eta, hori ze azkenien, ez? Benetan, ikusko dugune, behin da barri biliko gara gela desberdinetan, borrokatan batez bez. Ze, dauzelako izaki estralurtar batzuk, mota desberdinetakoak, ez dakik guztina benetan nondik urten dizen. Eta hori izango da azken finen ikusko dugune, gotzak bere eraso motakiko deuz ez, dauzelako txakur estiloko batzuk tiro etxen dozkunek, baina aldi berien gorputzezko erasoak etxen dauzenak, beste monstro handizau batzuk, apuruet danetarik, ez? Horra aipatzeko da, grafikoki ikusgarri dela esan dugu, baina batez bedator ikusgarritasun hau txaizen, fizika, tentakulo, partikulan aldetik, ez? Hor sufritzen dugu benetan ordenagailuk edo PlayStation 5-ak, ze
horta ostana mobitzen, kiston hasta kerezi da, aldi berin estenarizoko kolekuek be alako tentakulo da bestelako osagarri pila deki ez, eta horren hortxe biltzen da, sufritzen, baina beretan ikusgarri da eta gozatzekoa ez. Beste goza bat sufritzekoa da etxaizen erasoak, segura, aipatu dugu ez, tiro etzen dabela batzuk eta bar, baina gehien bat ikusko dugune dala bullet hell estiloko jokue, olako ikaruga eta alako jokuek ikusi bat zuzen inoz. Pantai alda, tiroz bete, ez? Gana tiroak dire olako bola urdinek, moriek, berdiek, ez? Dana koloretsuek eta, kriston jaiz eizelik, eta egiz izan, Housemarquen harinauko jokuen rollo horretan, ez estilo horretan, Super Stardust, Resogun edo Next Machina adibidez, horretan danatan, honedanak ikusten dugu, ez? Generoa ikarugana adibidez, da Danmaku, joku japoniar pila dauzelakoak, bullet hell estilokoak, eta horretan bihurtzen Returnal, bilko gara honek saiesten hori zengo deportantinaz, kolperik izartzia, eta horretarako dugu bai, mugimendu normala ez, hori kontroleti ezinbestekoa izango da, purka mugidu, da kontu zibili, da gure inguru kontrole, aldi berien deko golako pulkada edo das bat, eta jokuek ez dago asaltzen uste dute, ni bentzen denaz konturatu, baina etxaizen eraso honek, zeharkatzeko aukeri dugu, ez, da frame batzutan, izango gara, ez duzku minikengo, ez duzku bizirik enduko, ez, eraso batzuk endute dizela moriek, hori bai ez da bela saltzen inun bez, horren bai ala bai joko duzku. Orduen bihurtzen haulako dantza baten, ez? Da hirugarren pertsonako tiro joku bet berez, baina aldi berien bullet hell bat da, nunko zapilloa saiesten ibilurko garen. Eta hasik eran zelan ez, hilda hilibilko gara, zailtasun ikaragartzelikon joku beda, esko sufritzekoa. Baina badaki bebai, jokalarize saritzen, ez? Zeingo dugune da bebai aldi berien, pillo bat, objektu arma desblokietan joan, bakotxak bere gauza dekoz. Igual armatatik hasiko gara apur bat, armatek ize da nahiko orokorra ez, badekoz, gure pistolie, gure riflie, eskopeti ez, gero badoz beste batzuk, apur bat berezitxoa bedizenak. Baina, erakargarrezena da, dekizela, euren ezaugarrizek ditzuko dugu. Ez arma bakotxak, joku hasik eran, ezaugarri bakarra deko, izen lekela adibidez pistoliek, tiro etxin dauz, jarraitzen dauzen beste tiro batzuk, adibidez. Baina denporiegaz, honek hausaskoa dire, topetan dugun pistola bakotxa desberdin izen leke, baina aurrera inala, igual, bi ezaugarri, 3 ezaugarriko da bez, adibidez, tiro etxin dauzunien, etxe baten kontra rebote da ondoko ere altxela jo. Edo zure aurrien eskutu bat etxin dauzela, ez? Horren, armin arabera euren ezaugarri honedeki ez, eta horrekaz jolasten ikesi behar dugu apurka-apurka, ez? Ganera, armak be mailak deki ez, berak zelenek deko gaitasun maila bat, partida gotxien batetik hasten da, baina etxaizeki lala edo objektu batzuk topeala, maila hori igotzen jungo da, gaitasun maila hori igotzen jungo da, eta ondino topeko guz arma hobiek, mingiz hauetzen da benak, edo tiro harin hauetzen da benak, eta aldi berien ezaugarrik gehiago dekizenak. Horren hori da purruet, basain juberko dugune ez, alik eta hobien jokatute, gaitasun maila handizago lortuko dugu, eta horren arma hobi lortuko dugu. Horren ziklo hori hasten da. Lander, aprobetxatuz, armak eta mejoratzen dituzenean, askotan roguelike hauetan zeuk aukeratu alizaten duzu ze mejora gehitu. Kaso honetan horrela da, edo jokoak automatikaki ezartzen dizkitzu? Ez, soaztopetan arma desberdine, baskotan kutxetan egoten dire, beste batzutan igual txairen batek bota alde, alako osatxuek. Baina, deki ez, saugarri horrek eta minori, edo tiro antzako velozidade hori, errekarretako aukera hori. Baina, bai aldozu hobetu zelene berak, zelene dekoz, igual mingizago aldeu eguneko 10 gehiago, defentsa gehiago aldeukin, hori da igual aldatzen dana. Alan dabe, ezaugarri horrek, topetan duzu nien barri bet, lehenengo desblokien bizu. Desblokietako, etxaizek hilbirroz besterik barik, eta gaitasun hori lortzen duzu. Gero, ezaugarretez aparte, dau tiro normala armiena, pistoliegaz tiroein, metraietiegaz, tiro, jarraipenezko tiro etxie, rafagien, bestie, baina gero deki bai ausasko bigarren tiro bat. Hau izan leke, olako izpi bat denpora pila eratuen da bena, edo beste olako rafaga modu bat izpizena rebotetan doana kokalekuetan, ez? Gauza desberdin dauz. Orduen, azkenien da zure gustokoen atopetie eta horregaz apuro jolasti, ez? Baina gize daukera pila dauzela eta gozada da desblokitan juti, ez? Adibidez, goratzeot, nire pistoli berez egiat askori guztan, hasik erandekosun armi da, eta beti balboratzen dizeot ez, pentsetan txarrena dela edo. Baina, adibidez, lortu neban baten, olako misil jarratze jau aipatu dutena,
gero ondokoari tiroein da rebote tina gehi besteren bat, eta eske horregaz batanak akatzen nintzen. Igual, lehenengo pantalla osoa pasen algo más pasoa pasen eban, pistoligaz bakarrik, ez? Balako kasu bemoleik, ez? Orduen, jolasti da esperimentetie importanti da zentsu horretan. Gauza barrein pasen da objetuekaz, objetu piloa desbloketan jungo gara, eske, lehenengo partidan adibidez tempora guztizen gozara objetu barri lortu, eta apuruet zoratzeko da, ez dakizu pakotxek zertarako baleze da ben, eta bar. Baina, honei dizker guzarriz berrinek lortuko guz, patu dutena ez, mingiz hau etxie, edo adibidez, gure gaitasun maio betxie, edo saiesterakoan mineitzi alako guzak ez, aukera pila dauz. Eta bai aipatu biher da, lortzen badugun, etxaizek hiltzie guri mineken barik, momentu horretan dekogun adrenalina maile igotzen jongo gara. Batetik postera dekoguz, eta bakotxak basaugarri bat desblokitan dugu, ez? Adibidez, lehenengoan, armi errekarketan dugunien, dekogu olako barratxo urteten da, nun erdizen klikein ezkero, tiroin ezkero, armi momentu horretan rekarrekengo da, harina horrekarka dugu. Adibidez, adrenalina bigarren maila altzen bagaren, tarte hori kliketxekoa zabaldu eitzen da. Edo mingiz hau dugu. Edo tiro etxen badazkoen ez dugu galduko adrenalina mailarik adibidez. Olako guzak ez jolazten dugu. Azkenien hori, ez da, saritzen doatzu, zure gaitasun maien arabera, zezan dugune oso jo. Hori, baldin eta ez baldin bagaitzu ikutzen, uneko unian, edo min gutxi jasotzen baldin bagabiz. Ez pastu ikutzen, holandoa. Bai, orduen, jokuen sartu desa ostopera, ez? Pora guztizen dana saiesten, eskatzen zu zure batentzino dana, une gero ganera, zoratzen zabiz askotan, Karo, gero, kokalekuetan aparte beste oztopo batzuk egon lehik, ez? Adibidez, laser izpizek, zabaltzen doazenak, edalako guzek, ez? Orduen, bardintxo nun zauzen beti zabiz topera eta zoramentu izen leke. Eta ja, etxai nagusizekaz edo buruzadezekaz, ja hor bihurtzen da kriston jaizen dana, eta niko inkesto lortu bat despasetie minik hartu barik adibidez. Horren hor kaos handitze dago, ez? Baina, kaos horren barruen lortzen dugu, ez? Jokalari ze japein ulertzen doan izelan fotxetan dana, ondo jolasti eta hori posible da, batxetan dinezu, eske hau izinezko da, ezingo neban inoz lortu. Baina egizia returnalek hori asko eskertzen dabela edo asko saritzen dabela, ezta? Apatu dugunean bat aukera dauz, beste bat dana da kooperatiboana, hori oin gitzi sartu bila usteot, betxe PlayStationen bostien bebai. Eta holako beste roguelike geisa hautekon Sisyphus dorri edetzen dan gune bat dau, nun pisok igoten jongo gara, solaireko igoten, eta zailtasunea aragotzen jongo da. Da olako joku osoa berez, baina apuro txikizuen ez esango dugu, kontenidu moduen edo. Ze joku orokorrien dauz bioma edo mapa desberdinek, beti dire bardinek orokorrien, orden bardinek jarraitzezu, ez dekuzu bidien artien aukeratzeko aukerarik. Handaui kurioso da, ze mapa gotxien eukiko dugu etxain nagusi betez, eta hori lortzerakoan lehenengo biderrez urrengo mapara igarotzeko giltxe emongo dozku. Baina behin giltxe hori lortute, giltzen badozkoen bebai, giltxe eukitzen jarraituko dugu. Orduen, alduguen zuzenien, bigarren maparako bideotopa ezkero, jefie edo buruzak izil barik eurrera hain. Baina, klaro, hori ditzen badozun, ez toz lortuko gaitasuna aipatu dugune, edo txain nagusizek emoten dituzun armak edo objetuek ez, orduen horregaz be jolastuen biduzu igual batzutan harin jau ibiligun nahi dozu, eta nadakoa gaitzik, edo etxu merezidu igual ja lortuzu maila nahiko desente bat, eta arma hon bat, eta nizo, nazkungo etxe nagusizen bile, zeberak igual emotezen kolpe batek, txikitzu izen arren, urrengo mapa baten, horrela txikilien gonaz, ez? Horren planiti eskatzen dutxu, eta oso ondo dauzentxu horretan. Eta goze barri pasatzen da, lehenengo mapatik, hirugarrenera aldozun salto, ja bain hori desblokitan duzun nien, ez? Horren aukera pila emotetuz jokuek zentxu horretan. Eta niri, beretan, da gauza bat, partidako oso luzie dire, espero negazenak baina askoz luzia hauek, ze irakurtzen aspaldi, PlayStation posterak urte zanien, ezin zan gorde, oin bai, edo zen momentuten gorde ezkero partidi bertan jarretzen duzu. Hazik eran ezin zan, eta jentik egetan irakurtzen da, esaten da, baina hori badaben partidak ez dire oso luzik izango. Baina eske, tranquilamente azaragon mapa baten, ordu bete, ordu terdi. Eta gero urrengo lazaoz dainiko luziago da, Orduen, eskerrak, hola nata da bela pezera. Claro, es que jende asko ezingo leuke jolastu. Ezingo leuke planteago, ez? Claro. Lander, galdera bat, leheno mapa batik esan duzu, Ausazkoa daukala, baina Ausazkoa mapa, adiz esan duzu, lehenengo mapa hola, bigarrena, hirugarrena. Lehenengo mapa hori bere geometria esan dezakegu
ausazkoa da? Gelan ordena da usaskoa. Bueno, hori gelan ordena. Hori da, baina gelak eurek ez dire prozeduralki sortu nikoak. Vale. Hau da, ja, ezagutu ingozuz. Bai. Ez esatet, gelak, a ber, adibidez, ni Binding of Isaac ezautzen detela, eta beste batzuk ere bai, gero aipatuko dituguna, baina horietan normalean baita ere ausaz izaten dira gelak, baina gela guztiak izatean karratuak eta enkajatzea o koherentzia teukitzea errezagoa da, baina ikusten nahi naizenez, hemen eszenatoki tridimensional bat izan da, eta geometria komplexua hauekin, koherentzia hori ondo mantentzen da? O gauza raro gertatzen dira. Ez, alagorek ez da pasetan, ez? Beti, bueno, batzutan paseleik igual, gela zabal batetik paseu, eta hurrengoa olako pasio bat izeti, ez? Korridora bat izeti. Baina koherentzi zebera, ondo erunde dau. Vale. Kontu da, aipatutena, ez? Ja, gelak ez dauzelez prozeduralki sortute, ja hainbat partida jolastu hostien, ezagutu ingo dezuz. Eta hor dauen txarrena da, etxaizek bertan agartzen izenak be errepikatutzen zela beti. Orduen, ja sartzen zela gela batera eta badakizu. Hemen urtengo batez, bi txar egalari bestien, ez dakiz zer. Orduen, hor galdu etxin du jokuk, ez? Ez dut ulertzen zabain da ben hori. Horren, roguelike baten onena hori da azkenien, ez? Ausaskotasun hori ez dakizu lezer topeko zuen leku bako txien. Ja. Igual historizian koherentzia mantentzeko edo, bai. Osa, ez dut uste. Eta etzaiena ez da tipo bateko etzaiak existitzia. Eta etzaiena ez da zaila koherentzia edo ondo geratzea aldatuz. Hausaz, aldatu zibiltzea. Karo, ez adibidez pasetan da, gela baten dala untxe buru datosten bat, beti errepikatzen dela gana, holako subi pare bat dauz, eta gero horregaitzik txarre galari segurtean dira. Ze, jeusteko leku dauz, da igual beste txai batzukaz, euren adimen artifiziala ez da ondo preseta horretarako, edo nadalakoa. Baina, klaro, ja, sartze zara horra, botezu bi pausu, eta badakizu, ametik beti, kiro hartu bat, ez horra hurrien beste bi. Eta azkenien, hain beste partia jolastu goztien, ze, ikusten normalien hilda hilibiko zarela, orduen gela hori ondo ezagutuko dozu, hor bai galtzen dugu apurtxuko jokuek, Alan dabe hori, dekon intensia da horregaz, txarrak nundik urtean dizen jakinarren beti zoaztopera. Osa, jokun sartu dezauz eta mineitzi edo hori saiestu nahi dozulez, topera zoaz. Jo gara bera zenba denbora sartu gatu, Lander? Kuriosidades? Kuriositxu da, jarri dugun longplay horretan postor duten pasetan dugu. Baina nik zengo neke, 30 ordu ingururako joku dela nahiko txupaz nahi baduzun. Gero, historiz nahi patu gotez, baina kontu da noizin behin agartzen dela olako protagonistien etxie izango zana, bere estatu batuetako etxie agartzen da, noizin behin, eta olako paranoia dekoz, eta lehen pertsenora pasetan da biztie, eta bihurrizko joku baten kutsu hartzen dugu. Horren horregaz behasko sakotzen dabe, eta horre jarraitzen baduzu zen ez, ze aukerasko da irezte kusuzetan egin, horretan jarraitzina. Hor ja bai luzetzen da bastante joku esango negenik. Eta Lander, kontrolatzeko nola ebiltzea? Mandoakin, xagua eta teklatuakin? Ez to probe xaguaz eta teklatuaz, baina seguruniko hobeto jolastuko da, ze apuntetako orduen eta harin dibiltziz jatetxu ez, batez be, bueltak emoterakoan. Ze, adibidez, etxai batek atzetik tiro inezkero, olako zure personalizin inguruen, uin moduko bat ikusten duzu. Eta gara, askotan, bakizu eraso datortzu lehortik. Orduen, igual mandoagaz ez duzu bekitxu bezetzen, ez? Alein zara edo zelan saiesten, edo da nadalakoa. Zagoagaz suposatxeo eta asko zarina mongo duzu bueltie, eta hori ikusteko aukeri dugu zule. Hori gehi zehatzago apuntetako aukeri egaz, hobeto bilko zara. Hobeto bilko zara azken finen. Baina mandoagaz ondo jolastu leke, esaten dabe, PlayStationeko posteko mandoagaz, DualSense egaz, hori euren gatilloak eta adaptatiboa deko zela hori dena, eta joku honetan oso ondon dagoela, ze arma bakotxagaz, moldatu ditzen da, bera gatilloa, eta oso lortute dagoela. Ez que da lehengotarikoa, ez? Egin zana esklusiboa, bai. Eta gainera shooter bat, eta generazio berrirako, eta ez? Hori zain dut erdirako dago. Zaten oso ondo dagoela, adibidez hori, ez da bigarren mailako tiro horretara aldatzerakoan, satanai gertze zulezen aldatzen da momentuen, eta baina hori, bizizio probe, nik Xboxeko mandogaz probot, baina oso ondo bai, Ondo, probatu berko da. Zen dago, Steamen edo ze plataformatan dago? Steamen da Epicen dagoela esango nekuntxe momentuen, eta hori PlayStation posturako esan dugune. Hori zelan dabe, asko eskatzen dugu, ordenagailu asko, eta joku honetarako ez dugu merezidu 30 FPS-tara jolastiek, oso bullet gela gotan ezin da. Kriston bullet gela da, orduen kontu zibilu. Eta bajatuta bez,
Aukera pila dagoz grafikoak nahiko ondo dabil, zentzu horretan. Eta hori, adibidez, ibilinaz DLSS-gaz, eta horrekaz, horren nahiko ondo moldatzen izan daz, ez? 3.060 bategaz portatilekoa eta i7 bategaz, nahiko potentia da azkenien, ez? Baina holan ondo mobitzen izan da jokua. Bai, eta demori baldago. Gustot, ez? Olako kasu batean erosi eta espotzu ditzen, hostia. Ja. Hor, igual betiko demoa ongo da. Ez dutena esango, baina mundu guztiak ulertzen. Bai, karo, kasu honetan merezi dago. Bai, zantzari barik. Eta alan dabe hori, alako jokuek ere gartzen badotxuen, Returnal, beste maila batera eruten deuzulez, merezio probetiek, aukeri badeko zuen, neko joku txukunea, eta guztetan badatxuen ganera, hori ez da, neko Alien eta alako filmen estiloa jaratzen da zen jokuek, ez? Biorezko tokikaz, emakume bat protagoniste da holantxe, oso ondo lortute dago hau, neko joku bereziz da, ez dut ustantzeko hori dagoenik, roguelikein barruen bez, orduen merezio probetiek. Nei estetikoki erakartzen hau, pentsatu ergot ibiligo ez. Igual lengo naizena da pixkat itxoin, presioa jesteko, ze estetik usten jolaz bat, joa jana ibili. Nahi dut probatu, ze rolai gustatzen zaizkit, tematika eta ambientazioare gustatzen zait. Girotzi oso lortute dago. Batez bere patzeko maila bat, apurote spoilerra itxi da igual, baina, bueno, da holako maila azten duzun momentuen protagonistek entzuten dugu musika bat, ez? Beratiñona ezagutzen dabela, eta bar, da soratzen azten horregaitzik. Eta kontu da zoazela etxai nagusi zen lantza burbiltzen, musika hori, volumena areagotzen doaz azken finean. Bai, eta oso lortute dau, bai hori momentu ez, ze ondo sartzen zu jokuen, eta bai gero etxai nagusi zen kontrako borroka hori, aztakeri bada, oza, bai bizualki, bai musiki edana, da flipetan itxisten borroka bat adibidez. Bai, itxura oso nauka jolazak. Egia zen, Returnal, bere, atera zanean, streamer bat pixkat ibiltzen ikasi nion, baina ez dakit, momentu raron baten harrapatu nuen, baina roguelike bezala ez nuen ikusi roguelike bat. Zengo zen igual, bihurrezko momentu horretareko. Hoietako bat izan, erko esun ze, pentsatu nuen tipo aventura, ez da, tipo jolazoetako azala. Baina, interesantea da. Eta ero pixa bullet gel horrekin, gogoratzeit asko ez nahi zibili, baina ikusi nuen pixatzea. Nier Automata. Bai, batez beti tiroan estiloa gaitzik eta bai. Bullet hell estilo hori auketa. Bai, asko merezi dugu eta benetan, justen batxun genero hau eta badeko zen ordenagailu de Playbosta, ez dala igual kasurik errezena, merezi dugu asko. Ondo. Vale. Oso ondo. Aurrengo duguna da zuen, ze epatu dugunez, eskara roguelike bakarragaz geratzeko gelditzu. Returnal aitzakiz izin da ez, jake horretara jolazten ibina zen, baina epatu dugun asko guztien askun genero bat da. Eta bideojokuen munduen, geratzeko jaizodan azpi generoa da esango gatu azken finien ez. Lehen epatu dugu moduen, geroz eta joku gizau dire elementu honek hartzen da bezenak. Eta azken dugu urtietan oso zaretu ganera ez. Untxe aipatu duzu ez da haritz, The Binding of Isaac. Eta horrek sari piloa lortu deuz, sale piloa dekoz, egunerak eta piloa jasotzen deuz gaur egun bebai. Nik uste hori izan dela, genero famatu induna azken urteetan mentzat jolaza. Eta boom hori eman diona, ez? Gero hortik etorri zian, bai Returnal ikusi deuna, baita ere gero ikusiko ditugun beste atzuk, Hades, Enter the Gungeon, orduan, nik uste Isaac izan dela hor, ez da lehenengo jolazaz, esan dugun bezala rogue izan zen, baina bizi berri bat eman diona, bai bentsat, nire ustez. Eta gara, daukan fama, ez? Zenbat, ez dakit, zenbat kopia saldu ditu, baina milioietan zeurazki egongo da. Justo bait, ez? Ganera beti egon da, hori ez da, olako bandera. Bastante importantea. Bai, seguro, nik begiratu dut, eta badaukat. Jolastuta, instalatuta daukat, eta jolastuta 2 minutu. Así que, gaurkoan hostian... 2 minutu edo 2 ordu? 2 minutu. 2 minutu, vale.
Ze, claro, Steamen kromoak lortzeko 2 orduko hori pase bidera dazulez, igual, Ez. Ba, 2 minutu, ez dago intentzio, inolako intentziorik. Ez, probatuko neban, eta ba, igual momentuan neban eukiko astirik, auskalo. Baina, haber konbentzitzen da zuen, ze daukat hori instalatuta. Baina, Steam meme fenomeno biliko da. Bai. Eta Steam Deckian dinatu. Danean ibiltzen da hori ondo. Ze ez du asko eskatzen. Tekniko. Hori ba, beratzen eban aspaldiko kontau ordenagailu pixkat, sarrien. Hori da. Bai, bueno, jolas hau, lander gizkiz banao, aziratean web bidez jolazteko edo flashean edo sortu zan. Bai. Edmund Flash? Flashean? Bai, Flash erabiltzen zuen aziran. Eta Vale. bertzioare bai zikula rendimenduz geizki. Azken fina Flashek bere limitazioa dauzkan da. Baina, bueno, Edmund Macmillan izeneko garatzaile batek egina da, 2011an. Pertsona batek, aziramentza pertsona bat bakarrak egindakoa da. Eta pixkak gogoratzen du, bidimentziotako zeldak daukaten ziega estiloak, ez? Hori da. Ziega karratua dira, 4 puntu kardinaletan daude ateak, egon daitezke ateak, eta horietatik pasatuta beste zelda batera jutentzea. Eta orduan inberdezuna solairu ezberdina daude, solairu bakoitzean boss bat dago, eta boss horrei irazten diozunean, urrungo solairurako bidea irekitzen da. Landarrak esan du bezala, hemen ere solairua saltatu daitezke, baino ez da komenitzea azken finean boss bat hiltzen dezunean, objektu bat hartzeko aukera ematen dizute. Normalean erabakin behar izaten duzu, 2 edo 3 artean, eta objektu horrek emate izkitzu habilitateak. Esan beharra dago, Isaac, pixat historia kontatuz, jolasaren historia, Isaac da aur bat, famili nahiko berezia daukana, oso famili religiosoa da, baina baitare oso iluna, ze ama, tema pixat 18 urtetik gorakoa da, baina ustet Isaac gaurretik anai arreba asko izan ditula, eta amak hile edo ite zitun, eta sotoan gordetzen zitun. Eta baitare amoak ustet, hau gizkiz banago, baina ustet amak ere abortu asko izan ditula, eta abortua sartu izan ditula sotoan baitare, eta hoien mustro bihurtu dira, eta orduan askotan hoien aurkain berdezu borrokan. Oso gore da, ez? Oso gore. Bai. Ez dago pesatxe egin ikusten duzu irudi asko da, txai asko da, gogorra dira. Eta gero, esan dezakegu, erlijio katolikoko, edo kristautasunan inguruko referentzia asko dauzkala, ez? Batipat zeruan da ingurutik dijustenean. Eta baitare nekronomikonaren inguruan ere, bai, nekronomikona da, azken finean, Biblia, baina satanikoa, gezkiz banao. Eta horren inguruko gauzak. Zirako liburu, ez? Bai. Bai, nekronomikona bentzat, nik ez dakite, ezagutu dutena Lovecraften mituak eta hori, ez? Bai da, demonioa baino gehiago da paganismoa, ez? Porque azkenean jainko primigenioak eta pixkat esoterismo hortan, ez? Oinarritzen dara. Hori hartzen dago. Bai, hemen deabroak ere badaude, baina baita ere mundu paganoko gauza horiek ere badaude. Eta hortaz, zein behar dezu, objektuak hartzen junbertzea, objektua beraien artean, ematen zute, lehena hotik izan beret, Isaacek erasoiteko era da, malkoak neharreiten du, malkoa botatzeitu, proiektila bezala, eta orduan junbertzea, negarroiek modifikatzeko gauzak hartzen, eta modifikatzituzu eraskotara, adibidez, endezakezu horiek rebotatzea hormetan, endezakezu aurkarietatik kaltea egin pasatu eta hartara atzeko ere jotzea, zua eragitea izotza, eragitea atrakzioa, hau da, malkoa botatze diozu eta aurkaria atrakzio egiten da, eta zureana etortzen da, tontotuta bezala, baina ez dizula erosetzen. Edo bildurra eragin, eta aurkariek zure handik ies egiten zaiatzen dira.
Hortaz, kombinazio pila daude, ze objektu izugarri asko daude, eta lortu ezakezuna da, objektuak hartu ahala, zure atakeak oso indartsuak egitea, eta momentu bat iristen da, pantailan ez dezu zerreia ikusten, sartzen zea logela herriatera, erasotzen dezu, eta barruan zaben aurkari guztiak instantaneamente hiltzen diala. Vampire Survivors estilora. Ba, oindik igual gehiago da. Bai, Bai. Eta gero, Vale. baita ere gertatu daiteke, zuk objektuan ezagutza bat ikasten joan bertzea zeu. Objektuak era egoki ez egoki baten kombinatzen baituzu, zure pertsonaia oso ahula bihurtu dezakezu. Ze igual jartzen dezu, zure malkoak daukate rango oso altua, rebotatu iten dute eta esplotatu iten dute. Eta esplozioak zuri afektatzen dizu. Hortaz, askotan sartzezea, disparatzen dituzu, eta reboteak zeure gana datoz, eta zeure burua egiltzen dezu. Bai, vale. Ero efektu bate kontra jarri hartzen baldin badozu? Galdera da, Bai, badaude efektu kontra Sua, jarriak. Sua bihurtzen baldin bada malkoa gauza batek, eta beste batek izotza, igual... Ez, igual txandakatu itizu. Begi bateko malkoa bialtze izu zuakin, da bestea izotzakin. Vale. Eta gero doia esplikatzen lorea pixkat. Azkenean zuke beti egiten dozu borroka zure anahien kontra, ez? Anai arriben kontra. Bai, anai arreba eta mustroak, eta... Baina, bueno, dia, baita ere, umeak, baina mustro bezala bihurtuta daudenak. Ja. Eta esplikatzen dutzu zein dan zein, eta hola? Ez du igual Returnal bezalako narratiba ingarbirik, baina narratiba bat dauka bideo txiki batzukin, eta ero objektuak zer dian ulertuta. Bueno, objektuak eta etzaia zein dian ez. Hortaz, era hortan pixkat Dark Soulsan estilora gerturatzen da. Hau da, narratiba ez garbi adierazi, baizik eta zeu junbertzeala lanketa hori egiten. Baina bai, nik uste lorea ulertzeko bideo batzuk ikusi beharra diala YouTubeen. Ja. Ze sakona dira, esan deten bezala, Bibliaren inguruan dauden hainbat pertsona egartzen dira, hori ulertu behar da, gauza zeatik gertatzen dian. Bitu? Bai, ez da merezio gartzik egitze dabe bai pertsino pila egon dizela, ez? Rebirth, Afterbirth, Repentance, ez dakizen da aproposena, suposatxe eta azkenak eduk egiten eukiko dozela eta obien ibiliko dela, do? Zedie, kombinazioak, elementu... Objektu gehiago. Vale. Mapa gehiago. Azkena be bai, delezia eta listo, edo pertsino barri. Usto pertsino barri modua, edo. Zerotik berriz hasitako zerbait badago? Ez dut ezetxe, uste dute, hori, DLC moduko da izela, bai alanda berrepentans honek, horren besteko barri sartzen duzulez, aparteko joku moduen edo deki lastimen behintzet. Osea, horrekoan justu Steam dekak seinegaz da bien ondo da ikusten egon nintzen, eta originalak aso ondo da bil, baina justu azkeneko berzinio gaz horra arazo batzu dauz, eta... Uste eta optimizazio zerbait ere sartu zutela, ze ja momentuat iristen zen, ze naiz eta flashen ez egon, hainbeste objektu eta hainbeste entitatekin pantailan pixka ralentizazioak zitzekela. Nik komentatuko nuke, oinarrizkoena, flasha ez dana. Flasha inolaz ere zibiliz, oso beskido rendimenduz. Eta eduki gitxieneko dugu, bai? Eduki oso gutxi dauka geizkiza, no? Ze hori ja ez zuten aktualizatu, hortaz. Nik uste, oinarrizkoakin, gaina bastante merke ongo dala, ez dakit prezioa zenbat, baina... Bai, beti godena merketxo. Bai, 5 euro edo inguruan egongo da, eta ero Steameko ofertatan errez aurkitzen da, beti. Eta nik uste... Kritikak eta oso onak eukiko etxu, ez? Alata bai, nezitan merke egon. Bai, oso kritika hona dauzka. Eta, jolas hau top jolasetakoa da, hau da... Eta ordu ez sartu izkiotena, ez dakit, 60 ordu pasa sartuko nizkion. Igual gehiago. Eta oraindik asko geratzen zait jolasean. Zeteko, gauza desblokeatzen junbertzea, pertsonaiak... Zoia ikusten, ze falta gatun. Bai. Vale. Eta ero modua dauka... Ez da izango modu infinitua dela, baina bestera batera da. Hau da, jolas barruan dirua dago, eta diruakin dendan gauzak erosial izaten dira.
eta dirua lortzen duzu, askotan aurkariak hilda edorla, eta baita ere giltzak eta bombak, eta horiek kudeatu behar dituzu, baina beste modu baten badago ez dena historia inbeste, baizik eta Griff izena du modua, eta junbertzea gesten, eta jefe final bat dago, eta hori bastante zaila da. Eta junbertzeana da oso boteretzu. Horreaz zea iristen boteretzu, ez daukazu zer egiteko. Eta olako, bakatu, Lander, ola izata pixkate txikia eta badauka modeik ero? Workshopa potente dabil, modak? Workshopa dauka, moda sartu behizketzu. Ez dakit objetuak eta dauden, mod bidez, hori ez da behiratu, baina dakidana da interfazia aldatu eitekela, informazio gehiago eukidezazun, uste badobela modak, ze azkenean, objetuak hartzen dituzunean, deskripzio oso txikia eta hartzen da momentu batean, baina gehiago ez. Baina ez dakizu zenbaki aldetik zer nola afektatzen izun. Hortaz, baki moda badaudela, objetuak hartzen dezunean, edo agertzen zaizunean aukeratzeako, informazio gehiago maten izuna. Hori ondo dagona, hasi berriantza bat ipat. Oso ondo. Baina bai, gomendagarria da, eta beira, Damian, erosita aldi maukazu ni probatuko nuke. Aziran igual zailengo zaizu, mundu guztia egiten zaio zaila eskibatzea, aurkarien eraso motak ikastea eta zea, baina ibili ala oso engantxantea da. Bale, gustoketan ipini dut. Zeuren gora pastan gara? Bai, oso antzeko da, baina da niretzat zalantzari barik roguelikeik onena. Eta 60 ordu bezuntzeko zizen sartu betxate zen, 125, ibilinaz honetara. Enter the Gungeon deitzen aldera inpatu dugu, ez? Eta da Dodge Roll Studioak 2016 urtien kalgratuan joku, ez? Aizakekin antzekotasun handitxe dekoz, dire tunistikek, dungeon crawlerrak ez, eta bidimentziniokoa pixel hartxuegaz. Baina, kasu honetan, barrio ballet gel baten aurrein gauz, orduan balak non nahi dauz, eta horren danak saiesten bilko gara, ez? Alan dabe, estetikiek badaikoz bere goze santartxuek edo gogorrak esango dugu, baina beste rollo koloretsua hau eta divertigartzeko deko, ez? Gusten modu zuen bidizeren bat, ja, etxaizeko ere esango apur bete potxolotxuk dizela edo politzek, ez? Kasu honetan, enbierko dugune da Gungeona, hau da, balan edo arman ziega hau zeharkatu. Ze bertan, dragoi edo dragune akatu biherko dugu eta gure iragana hilaldaben pistoli lortzeko. Segaitxik, protagonista dire 4 pertsona geratu izinak Gungeonan arrapeta, beste hainbat pertsonaz batera. Baina berek bertara jundire, euren iragan hori aldatzeko asmoagaz, ez? Orduen, hau lortzi izango da euren helburue, zelako arma mistiko altxor moduko bada, ez da? Honena jokunena, epatu dugunez, da aizakean atzekoa, goiko biztiegaz, prozeduralki sortutako maila dekoguz. Kontu damen, apuntutako apurtze zehaztasun gehiago moten dutxue, joystick egaz gora eta bera bilko gara, edo zen lekutara apuntutan ez. Baina, aizakeen badauz beste tiro mota batzuk ez da garitxek epatu moduen, zure negarra horre malkoak aldatzen zoaz. Amentxuko duzuna da arma pila. Dana da dire armak, etxaizek arma dire. Zure armak botaten da bez. Apurutan eta ipasetan da ez. Bideojokuri, musikari, filmei eta liburuei referentzia egiten dutxi izan, dozenaka arma eta objetu ikusko duguz. Dibidez, aldugu tope, Metal Gearreko revolver rozeleten revolverra, ez da? Edo Samusen eta Megamanen kainoiek, edo Ghostbustersen Mamuarra Parisen motxili, ez? Halako referentzi pila dauz. 180 arma inguru dauz jokuen. Eta izan zorakeri bada. Zorakeri bada, ze arma asko danetarik ikusko dugu ez. Igual dugu ikusi arakizatizek boten dauzen arma bat. Nun arakizati horrekaz tigreek etorko dire jaten. Eta harrapetan badaben txarro bat bidien, txarrari janengo dutxi eta alako gozatzuk ez. Edo posoie boten daben, eskopetie, edo lako zulo beltza eragetzen daben traste izugarri bat, ez? Hor ja berez badau jokue eta zorakeri pila dauz. Baina honena dire sinergizek, ez? Bi arma do bi objetu nartien sortu aldizen zorakerizek izango dugu. Hor guza piloa dauz,
aizaken pastana moduen, etxio moten informazioa askorik oneri buruz, ikusten duzu ikurtxu bete, sinergizia aktibe dela, baina, ja zure kontu dugungo da ezagutzi zer dan, edo ez. Ni eskotan, de hecho, ibilinaz ukizegaz onduan, jokuen informazioa naukitzeko, eta topetako ja zer dan zehazki gauza bakotxa. Ba, kasu ordean adibidez, ez, aipatu dut Samusen kainoie, edo Megamanen kainoie. Ba, besterik barik, Samusen kainoie normal lortu ezkero, dispareko zu, bere tiro normala izango zana. Baina, adibidez, lortzen duzuz, susko balak, ez? Beste edozein pistolagaz, ba, susko balak dispareko zen duzen. Samusen kainoien kasuen, plasmasko kainoi bihurtzen da, hau da, Metroid jokuetako plasmako kainoia, itxuri aldatute, tiroa bera aldatute, horre, kristosa kontasune dau, eta lan ikaragarze dauen jatzien. Eta, ba, hori, alako astakeri pila ikusko duguz. Bueno, egiz izan hor dago jokuen apurbete grazize, eta askotan egongo da olako tiro kopuru horren esanguratxo izango da, ja gure ordenagailuk ez da bela aguante bezengo, ez? Eta hori jokuen dut imizu eta bela kasu honetan, Baina aldire pase alako gauzek joku ez ibiltzekoak. Ez tengo spoiler handirik, ze ez du merezi egiz izan jolastiek merezi deu, eta hone denak esperimentetan juti, ez? Kontu da bari, zargatu birko dugu gantzi hona, horretarako maiatatik aurrera ingo dugu, normalien euren ordena dekie, ez dugu engo aldaketan dirik, bai badauz maila sekretu batzuk, horrek azikeratekako duz desblokio, baina purka-purke jungara ikusten dundi joan, da nondik ez. Baina, bertan topeko dugune da, maila bakotxien, jungo gara armak desblokietan, lehenko kitsi batzuk egongo dire, baina kutsak zabaldute, maila desberdinetako kutsa dauz, aldiz, marroiek, urdinek, berdiek, baltzak, edo ja, ez gorrizek, edo baltzak izango zirenak, bakotxak maila bakotxeko desberdinetako armak emonaldotxu ez. Bueno, horrek lortute, gehi, misinio batzuk enge, personaizek bidaldi dituzkuzan misinioak beteta, armak desblokietan jongo gara. Edo adibidez, dendan erositxe ez. Orduen, partida bakotxien, ikusapia desblokiko duguz, armaz eta objektu barne, baina baitxe, pertsonaizek topeu, eurri lagundu, gero pertsonai horrek hasikerako lekuen edo jaf nagusi zen agartuko dire, eta bertan aukera izango dozku ez, adibidez posible da, ausaskotasunea aragotxie, edo bakarrik kutsarik onenak agertzen dizen partidatan jolastu lezetie, dizela ostadar kutsak, horrek boten da bez jokuko arma da objektu onen anartien usto eta mar zirela boten txuz, eta bakarrik bat aukeratu alduzu, ordu ja dire, gozatzeko partidak eitxeko bidi ez. Eta hori, azkenien, partida bakotxen gozabak barrez zabizlez desblokietan, ikusu sentipen hori aurrera etxezazla eporo guztizen ez. Igual ez duzuengo aurreko partida baino hobeto, ez duzu zara urruna helduko, baina beti dikuzu hori, sentipena aurrera etxezabizela. Gozabaren ipazetan da, zuka epatu duzun lehen ez da haritz, aizak oso zaie da, lehenko partidan oso txardo bilko zara. Hemen bez sentipen hori dikozu, baina honena da hori, ez da? Ez duzule bier jokuko armarik onena aurrera etxeko. Hazikerako pistoli gazbe behin ja ona zarenien, ballet gel moduko adalez eta saiesten ikesten dozu nien edozein txarraldo zubil lehenko armiegaz. Eta orduan, ez duzu bier, esango dugune, ran on bat edo partida on bat jokua amaitzeko, ez? Ja, amaieran, nik de hecho, dana pasetako gainaz, sekretu txiki beken dute, izaten inoz paseu. Orduan, hori ez da, jokuk bultzatu itxen dutxu hobetzen, eta ez zinuzu inoz, partida haue itxingo dut, bertan bera itxiko dut, ez da lortuko zedez, ez. Eurrengo dozu eta goza desblokiko dozuz, eta merezi du jolastik, ez. Gero, ja, etxaizen zerrenda handize epatu behar da, gaina pixel art oso nagaz, zukizetasun pilo ategaz eta nahiko koloretsu ez, adibidez, oinarrizko txarrak dire, gaina joko pilo aten agartu dire gero, adibidez, Fall Guysen eta agartu dire, olako bala moduko pertsonaitxu batzuk begizekaz, da hor saltoka da zenak ez da. Oso simpatikoa dira. Oso simpatikoa dire, eta olako adibide pila dauz jokuen, gero ja, beste Katuluri dalakoari referentzitzen duzien txarra dauzue bai, edo Smongeri, Hobbiteko Smongeri dalako. Referentzi pila dauz zentzu horretan. Eta aztakeri beda, gero bai informazioa erakurtzen dibiltzi, deko zulako liburu bet datuekaz, lortu duzu zen objetuenak eta hor be umore oso berezizedeki garatzaiek eta beretan, aztakeri bada. Diri, orokorren esan bidot roguelikeek, guztia datez, baina zorren beste, baina joku honegatxik sartu nintzen, eta hori izan doztila pilo baten Nuclear Throne hobetu dagoela, baina ez dotu ezte, jolastu dena gaitxik. Eta benetan, ikusten dozunak barakartzen bazaitxue eta uste badozuen ballet gel honeri aurre etxeko gaizarela,
asko merezi deu, ondo paseko duzu, gana kooperatiboa deko, eta nahiko errazten deuela jakin jebe bai, zailtasuna bat ikusi merezi deu, merezi deu. Zuk izan duzune... Kooperatiboa daukat, Alander dago prest jolasteko. Jolasteko, ganera estimen remote playtik alda jolastu, oza, bestiek ez dauki bier joku, Txarna daztekola tokiko multijokalariz da, oza, kontsola barrinen edo PC barrinen ezin da bik jolastu. Eta hori falta mota dut, baina, bueno. Eta ez da exit de gangea. Edo ez, parkatu txarto, parkatu. Badeko tokiko multijokalariz baina ez online. Vale. Oza, remote playtik bai aldo zuen, baina... Ja, online normala ez. Hori da. Eta zein da hori exit de gangeon? Exit de gangeon da jarraipena, deko zela antxekotasun asko, baina bihurtzen da, amekasu honetan da ikuspegi isometriko azda lehenengo joku ez, norabide guztitzen bago da zera, baina exit de gangeon da bidimentsioetan bakarrik. Orduen, gora eta bera sabiz, olako igogailu modu baten jumbia zara gangeonetik ieseitzen. Eta, arma asko errepikatu etzen dire, baina nik uste ez dugu sakontasun hori. Ganera joku hau da, bizetez Apple Arcaderako argitaratu bien, esklusiba zan hasik eran. Eta egartzen da joku txiki zago da, lasteko horren beste eduki, eta gogo ekarri zago da. Merketsua dago bai, ez? Bai. Erabe konstiente dira. Untxe, de hecho, atala daude arcade makinie, oin pasadan hastian edo ja publike bien. Nahiko txukune moten da bela, baina hori arcade da, hori jolasteko nik uste saltasun asko gongo ditzela. Ni pixat ibili nintzen, eta igual aipako nituzkena bi gauza dira, bat da, salto modukoa daukazula txiribuelta bat eginez, balak eta eskibatzeko aukera, emateko, eta eskibatzen, txiruelta iten izan bitartean, invulnerablea zehala. Hori, Dark Soulsen moduen, ezin dozu tiro egin, ez? Bai. Baita? Ezin dozu tiro egin. Bale, ezin dozula, bale. Eta ero baita ere, maiena, ez? Mai batzu daude, eta maiak albo batera etzan egin ditzazketzu, eta hori babesteko ibili. Hau da, balak ez dute atrabesatzen. Edo, maizek normalitzi eskero, ganetik hori eskiba hori eskero, saieste hori da, ganetik irrestatzen zoaz, da holako baiara luziba deko zutana ganetik zoaz, tirebak saiesten da, oso zain jutea, zintu horretan. Bai, ni ibili nintzanean, teklatu eta xauakin ibili nintzan, eta ez zeiten gustatu, igual ez da oso ondo teklatu eta xaua, ez da, nahi bentsat oso ortopedikoa egin zitzaiten. Bai, nik uste bi joystick egaz hobetu dagoela. Bai, mandoakin uste nik probatu erko nukela. Aizak mandoakin ibiltzen ez, baina hemen ez da izatik teklatu eta xauakin nahi nun. Igual opzio hori ematen du lagotazea. Baina, aukera bat eman behar diot, bai. Berriz. Eta mapan teleportatu zeinke? Edo zen momentuten, bai, eurrera atxeretxiko. Da osolako gune batzuk, hainbagelatan, nun teleportatzeko balize dabe, baina gero horretara juteko edo zen momentutan aldo zuen. Horren, azkenien eurrera atxera ebiltzie errastu ditzen dutzu, ez? Igual emagine dendara jungu duzule, edo gela zehatz batera sekertu badao bertan, horrera atxera jun zeinke. Oso ondo daun jolaz da. Dibetan, oza, hasta kiri guztia dut, beti instaleta egoten joku horretariko da. Noiz ipinen boltetan az, da barriro partida batzuk. Bai. Oso ondo. Aurrera ingo dugu, ze? Bai. Aurrena, Lander, hau ustet zure asko ibiliziala, ez? Nire zertxo baita ibili naiz, baina Hades da. Zeurazki azken urtetako roguelike ezagunenetako bat izango da, Supergiant Gamesena. Oso berria da, relatiboki, ja 2008an gaude, baina... 2008koa da berez, bai. 2008koa da, gertu maten du, baina jau eta 2008an gaude. Zagreus Hades jainkoaren semearen rola beteko deu, bere helburua infernutik ies egitea da. Eta horretarako, hasierako arma batzu dauzkau, espata, lantza, eskularruak, hau da, borruka eskularruekin egiteko, arku bat ere badaukagu, baina parte bakoitzean bakarra erabili dezakegu. Gela bakoitzean, Olimpoko jainkoek, ikusiko zute oso Greziako mitologiara dago lotuta, eta Greziako jainkoetara. Eta Olimpoko jainkoek gela bakoitzean eskaintzen digute ordainsari bat, bedenkazioak. Denetarik dago,
eraso arrunta bezala, eta baita ere hobetzekoak, azken finean roguelike gehienek izaten duten bezala. Baita ere jaurtigaiak dauzkau, eraso hilgarriak, bizia egotzeko, pozoitzeko, eskutuak apurtzekoak, eta baita ere aukera ematen zute diru gehiago lortu edo bizi gehiago lortu. Eta gero, komentatzeko borroka bastante azkarra dira, eta... Mando apurtzeko borroka. Bai, borroka. Eta asko mugitzen zehazea. Dashakin bueno, dasha ez dakit, baina mugimenduak goratzen naiz. Bai, das bulkada moduko deko. Olakoekin azkarri biltzekoa da. Eta hemen ez da mapa esploratzeko azkau da. Hemen da aurrera jun, eta ero maila batetik urrengora pasatzen zea, eta... Bai, asko jota dekozune da, gela kotxien amaieran, batzutan ez, irteera bakarra dekozu, baina eukilek ez, 2 edo 3 urteera, eta ikusten dozune da, ze ordainsari emango dutxuen urrengo gela. Hori da. Hau da, igual sabiz bedinkasinok itxigaz, igual zure eraso normala edo bereziz hobetzeko bedinkasinok itxigaz, da dinuzu, bitxo, hemen baiukiko zozer, horren ametik noa. Edo diruna jot, orduan beste honetan diru emango duztie, hortik noa, ez? Zuzaz aukeratzen gitxi gora, bera. Eta, bueno, Damian, galdetu izun bezala izakeen lorea, hemen lorea nik uste pixkat argiago erakusten dela, ze pertsonaia hasierako tok pantailan, esaten dela. Bai. Pertsonaia daude, Hades bera dago, infernuko jainkoa edo horrega esan daitekena. Eta beste pertsonaia batzuk ere badaude, eta haiekin hitz eginez eta historio bat kontatzen da. Eta igual eduki aldetik ez daukain beste eduki, aurretik aipatu ditugun biekin, Aizak eta Enter the Gungeon honekin konparatuta, baina nahi estilo artistikoa iruditu zitzaitan bikaina daukala. Da, inkreiblia da. Netzate irudia da beste mundu batekoa. Oso ondo zainduta dago. Oso polita da. Bai, eta igual zentsu baten altzule gogoratu apurut flash jokuena edo estan mugimentuk eta batezue. Baina geraztez bai ikusten ondo zelan dagoen enge, bari irudimentsioko modeloak, eta ez da kriba da, ez? Aurreko jokuetara jolastu bada zuen Super Giant Gamesenak, adibidez, Bastion eta lakotara, ez? Transistor eta oso antzekoa da izan. Dana dauke oso estilo zaindua, eta bai, nik uste grafikoki beti, nire ustez doiaz aurretik, eren estiloan, ez? Igual ez da exigentia makinen dako, ez da grafiko teknikoki oso potentia dauzkela, baina artistak benetan dare zaitu, balorauta o benetan itzen da lan itzela benetan. Nibe jolastu neban, eta batez ere arteak erakartzen nabelako, egia esan gero jokuak ez naben gantxau. Honek adesek... Aukeratxu bete moti da igual, Zehazik iran betikoa, ez? Igual da berriz pizka foxa, baina hor bai minutu batzu sartu notan, ez dakit, igual ordu bete edo, ogeio, eta ez nebane lortu. Igual berriz saiatzea da, baina egia da... Ikustu dala partida on bat lortu arte, kasu honetan bai, azare biki objetu edo bedenkasin etarrak lortzen, eratxusuna guztetan, eta disfrute barik ibiltzen, ez? Baina lortzen baduzun ja partidien nun, zure objetu kutsurenak lortzen duzun, edo objetu moldatzen zaren objetu horrek, ja, ikusi aldatzen azten da, ez? Eta aurrera itzen zoaz, eta dinuzu, barriro lortu arte halako partida bat jarretxun godot, eta ez da itzez, aldatzen da zentu horretan. Adibidez, Atena jainkoziek, normali moten dutxuz, solako errebotatzeko, etxaizien erasoak errebotatzeko aukerak, ez? Zure eraso normalagaz jo, bola bateri eta bueltan bototen duzu, edo dasa erabili eta bueltan bototen duzu. Normalien beti bera badauen, bera inenoa eta bera objetu bat lortu gure izateot, ze onna izaten da. Edo zein, zoaz aurrera atxera egurre moten eta erasoak etxu ez ebez, bestiri minitzit atxasue. Eta hori lortzi izaten da honena, edo Zeus egaz adibidez, hori tximistakaz eta bestik elektrokutetako aukera horrek lortzen dozuz. Eta azkenien apurute, alik eta partidariko biena bideratxe ja behin dakizunien objetu dizen honenak. Eta nik uste horraz zarela benetan ikusatzen, ez? Aurretik galdute bilko zara, piloa golpe jaten, eta... Berez, etxaiak hiltzen die dirua lortzeko edo irekitzeko atiak, o... Bai, danak hilbidoro zuz aurrera inalizteko. Diru emotetxu bai, batzuk danak guztio. Dana bila dituz eta hil. Bai. Vale.
Gero batzutan adibidez, gelaren baten edo beste erronka berezizik egon lehik ez, Thanatos agertzi adibidez, eta berak baino etxaik izau hilbirotuzuz pen mugatu baten. Edo kutxo bat ireki aldozu bizize berreskuratzeko, baina etxaik izau urtean dire, eta orduan horregaz ibilu esara. Adibidez dau beste jainkosa bat izango du, edo izaki primigenio bat, ala kaosa, eta kaosan gela bat sartu nezkero, emoten dutxu botere bat, normalien honetareko ez dela, baina hori desblokietako aurretik beste erroka batu gaitu bizuz, igual, 3 gelatan eraso normala erabilizkero, zure bururi minetxe dutazu. Orduan ja hori zinzu erabili. Eta holako erronkatzuk proposatzen dutuz, ez? Hor ja gatsa da piperra moteko bideo hori da jokuena, azki finen. Bai. Ez, benetan, beste aukera bat emoteko moduko da, batez ere hori, ze gauza entzuten din joko honi buruz, eta gero zelako estetikoki zelako polita dan, Eta bigarren atorrelako, bai, Damian? Bai, hori ikusi dut. Protagonistia izango zen, bere Zagreus honen arreba, ez? Arreba, bai. Okeres balde marago. Oini izin ezteko gogoan, baina bai. Bai. Bale, ez dakit, egia da ordua bukatzen ari dela, baina badaukagu beste pare bat apuntatuta komentatzeko, eta ni badaukabe bai bi komentatzeko, askar. Pagota zuri biurri barik, igual, Damian, zer bestela? Neria biak die kompainia berdinanak, igual ja jakingo duzu zeri buruz nabien, Subset Games izeneko estudioanak, eta izango ziren Faster Than Light, FTL, eta Into the Bridge. Eta ez die igual hasiera batean roguelike bezala identifikatuko ginuzen jokoa, baina azkenean bai betetzen ditu ez baldintzak. Eta Faster Than Light aukeria baldin badako ze probatzeko oso originala pentsatzen jat. Egia esan ez da bat ere estresantia, pixka diferentia zentu horretan, baina, bueno, izango zen, zuzan nabe espazial bat etorkizunean, eta etortzen da, ez dakit, arresa alienigena bat munduaz, bueno, ez dakit, humanitatea suntzitzera ero, eta egin bedozu, igez, zuen kapitalera ero, zuen planeta nagusira, abisatzeko, buruz nabile, abisatzeko datozela, ez? Eta orduan, azteza bidai bat egiten, eta, bueno, bidaian topatzen dituzu pirata espazialak, nebulosan barruan sartu zenke, eta hor barruan, danetik topo leike, etxaiekin topo egin zenke baita, etxaian zela da avanzadia, aurretik doazen batzukin, eta orduan zoia, hobetzen nabia, tripulantiak batzen, borrokak egiten, jendia salbatzen, eta oso estrategikoa da, erabaki pilo bat hartu bezu, aukerak, denda bat bizitatu edo ez, igez egitea komeni jatzu, bidea jarraitu, da azkenean iritsi gaza bukarara, eta gero, dare borroka gero eta interesgarriagoak, nabean energia kudeatu behar dozu, eta benetan da oso simplea, estetikoki bai neko polita da, oso minimalista, eta hasiera batean emoten da bena baino, askoz politagoa da, baina aldi berean oso simplea da sartzeko. Azteko oso erresa da. Bai, bale. Betxu, bindi horrek mozte beti bilore joku honegaz, oso komplexu izango dala, eta galdu ingo nazela. Nire ustez da, azteko nahiko errez, eta gero, joaten mazera komplexutasuna bilatzen, gero gainera dare, bigarren bueltak, nabe berriak, kolako gauza pio bat, baina hasieran oso errez ulertzen da nola hasi behar zan, eta nahiko errez egiten den gauza bada. Eta gero Into the Bridge izango zen estiloko premisa oso antzekoa da, baina da etorkizunean zare, alienígenak ja suntxitu da mundua, eta bidaltzen zaitxue zu bidaltzen zaitxue meka batzukin iraganera ekiditeko, etorkizunean nola suntxituak izatea humanitatea. Eta joateza, iraganera teknologia berriago batekin, eta saiatzeza borrokatzen izango gozan gauza bezala estrategia por turnos, XCOM bezala, baina hori, mapa guztiak die aleatorioek sortuta daude, bai die oso antzekoak, baina zu sartzezan bakoitzean dakuzu mapa desberdinak, zuk aukeratzen dituzu borrokak, joan biasa banan, munduak bezala pasatzen, jango ziren kontinentiak ero, eta orduan zoia lortzen bai meka berriak, tripulante berriak, botereak igotzen, dana asketa bat izango zana roguelike ikusi ditugunak, eta XCOM, eta gero Faster Than Light. Baina benetan originala da baita, berdina, nahiko simplea da. Egiten da saia jolastia, baina komplexutasunik ez dauka, da ikastia.
Zoia Hori, ikasten hasta eta ze baita... estrategia izan honenak, ez? Gogoratzeta adibidez, altzen duzula bultxatu etxaizek eta alako gauzak, ez Hori da. orduan apurret kokalekuek manejetan ikesti, Hori da, hasieran ikasten dozuna da, pasatzen pantaiak. Baina, igual galtzen dozu pilotuak eta hola. Eta gero ikasten dozuna da, optimizatzen hori pilo bat, eta pasatzen gauzak, galdu bari tribulantiak, etekin honena lortzen, eta holako gauzak. Eta benetan hobekuntza sentitzia, ez? Joko hauetan guztietan, igual da beti komentatzen zabiztena da, nabaritzia hobetzen zoiala, benetan, ez da txulua da, eta horrek engantzatzen zaitxu. Claro, aurrera horrek erutitzu, bai. Bai. Eta benetan, badie roguelike, enekixen, eta, Faster Than Light bai da nire joku gustokoenetako bat. Eta, bueno, hori... Gusto bai gotela hortik, estimetik, osak, anime naz, horlako... Eta pixatik dikanao. Merezi da probatziak, Eta beste bari, nik uste dute denbora joan jakula, ikusi dozuen bezala dare joku pila bat, roguelike eta komentatzeko modukoak. Eta, bueno, nik uste dut bai egin dozuela errepasua bentsat gaur egun garrantzitsuena dienei eta bogan dareneak, ez? Bai, hori izango nuke. Bai, eta nik uste dut Hades eta Returnal izan lizkela azkenengo urtetako potentienak, naiz eta gero zuen kutsunenak igual izan ez Binding of Isaac eta Enter the Gungeon. Baina, bueno. Baina, da aukerak gusten batzu mundutxu hau, eta azkenien dizela hori, ez da, joku... Ez simpliek, baina gauzak itxigaz behin da barriro jolastera animaten analitzen zuten. Eta ordu asko ematen dizkizutena. Hori da. Prezio gainera normalean ez garesti... Indi joku egiten dizilez, normalien bai, hori da. Hori da. Ez, kenduta Returnal ez, kasu honetan. Bueno, bai. Ez dakitela, zenbatian dagoen eta zer, baina... Neko garestitxu, baina, bueno, hau dalez, hori, ez da. Bai, irua, eroria, izan lehiken joku hori. Bai. Ba, oso ondo. Urrengo astera arte, ez? Honekin lagako dugu. Hori da. Edarto. Ale ba. Zaindu zaitzeste. Agur. Onde bili, agur.